Artetak enkargua onartu zuen, baina bere burua trebatu nahi zuen lehenago. Zehatza zen bere buruarekin. Kosta egiten zitzaion lan bat bukatutzat ematea. Behin, handik urteetara, Mexikoko erbestean, bukatu gabe eta oihal batekin estalita zegoen kuadro bat begiratzen saiatu zen erosleren bat tapakiak kenduta. Artetak, ura ikusi zuenean, amorruz, espatularekin zauria egin zion aurpegian. Bere honetik ateratzen zuen gauza bakarra omen zen ura. Perfekzionista muturreraino, zehetasun guztiak zaintzen zituen Artetak. Kuadroak sinatzeko ez zuen arreta handirik jartzen pintoreak, izenperik gabe usten zituen askotan, axola ez balitzaio bezala. Eta diru kontuetan ere baldarra zen. Hala eta guztiz ere, pintatzen gorputz eta arima aritzen zen. Eta Ondarroako murala egiteko ere, Madrildik ekarrarazi zuen ura. Gero, Madrilen pintatzerakoan margoen urak dentsitate bera izan zezan. Materialik onenak aukeratu zituen. Area, markinako marmol hauts fina izango zen. Artetari buruz, gauza asko nituen entzunak, baita haren izaerari buruz ere. Pintore maitatua izan zen bizian. Kontserbadoreek, nazionalistek eta sozialistek ongi ikusia. Bere izaera lotzatiak behar bada izan zuen zerikusirik horretan, argitu zidan bakedanok.